Lehen aldiz Alda elkartea HLM etxebizitza sozialetan bizi diren alokatzaileen hauteskundetara aurkeztuko da. Elkartearen helburua da ordezkarien bidez erakundetik bertatik indar gehiago izatea alokatzaileak modu eraginkorrago batean defenditzeko. Arratsalde on ikusentzuleo, gaurko saioa Getariko pista eder hauekin agurtzen dugu. Emankizunean Aldak aurkeztutako programa aipatzeaz gain, Nereola Solankidea Olentzeroren lagunak elkartearekin egongo da Argentinara egindako bidaia aipatzeko. Ongi etorri! Alda elkartea estreinakoz aurkezten da HLM, etxebizitza sozialetan bizi diren alokatzaileen hauteskundeetara. Euren ordezkariak aukeratzea da helburua, erakundeetatik bertatik indarra egin ahal izateko. Parke sozialean bizi diren alokatzaileak, lau urte guziz, haien ordezkariak hautatzen dituzte eta hauek dira aurten egiten diren hauteskundeak. Orduan, parke sozialeko egitura bakotsak, kudeatzaile bakotsak antolatzen ditu bereak, eta Alda lehen aldikotz aurkezten da hauteskunde horietarat, eta aurkezten gira alokatzaileak hobeki defendatzeko asmoarekin, informazio gehiago ukanen dugu, erabaki guneetan izanen gira, eta alokatzaileen defendatzeko oraindik eraginkortasun gehiago ukanen dugu. 21 nerriz osatutako programa landu du Aldak, eta 19 hautagai proposatzen ditu Ipar Euskal Herriko alokatzaileentza. Zerrenda bat aurkezten dugu HSA Habitat Sud Atlantiken, beste bat Office 64 de l'Habitat, departamentu mailan dena. Eta hautagai horietako bat da Kogin Manso Angeluarra. Nire burua eman diet, eta ikusi nuen deia zer egin duten alokatzaileak laguntza emaitea, beraz naturalki nire izena eman diet zerrenda batean izaiteko. Etxebizitza sozialak kudeatzen dituzten erakunde horietan sartuta, aldaketak eragin dituzte 3 ardatzen gainean. Larrikatzen dugu zerbitzu sarta bat plantan ezartzea erakunde bakotxean. HSak badu bat, mainan gure ustez hobetu behar dena, eta Office 64ek ez du oraindik. Hori uste dugu importanta dela harremanen hobetzeko, zenta gaur egun alokatzaileek hainitzetan egiten daukute ez direla entzunak. Trukatzeko apartamendua gure artean, eta gure bizia aldatzen da, batutan aldatzen dugu lana, beraz hobeda bizitzea beste nunbait, gero gure familia ere aldatzen da, bat ditugu edo aurrak badoazte apartamendutik, eta momentukot biziki zaila da trukatzea hori. Eta hirugarren atal bat importanta dena da ere etxe bizitzen kalitatea hobetzea, eta hor entzuten dugu ezetasun edo ezetasun arazoa iniz bat direla edo etxe bizitzak zahartzen direla, eta gure ustez beharrezkoa da diagnostika zehaz bat egitea parke osoan, ikusteko zer den egoera, eta gero lehentasunak definitzeko eta parkearen hobetzean joiteko. Eta horrez gain, kolektiboki jokatzeko deia ere egiten dute Aldako hautagaiek. Ikusten dudalarik, Bazalplen Alda antolatu du komitate bat bere artean egiteko gauza batzuk, zergatik ez egitea hori Angelun edo beste herrian, nire ustez importantea da, horrela gure artean ezagutzen ditugu, behar bat arazoak berdinak ditugu, eta sekuritatea buruz eta dena bikain izanen da ezagutzen balima dugu norden gure onduan. Bozkatzea posible daia da, postaz edo internet bidez, eta bendoren 5 arte eman dezakete euren boza etxebizitza sozialetako alokatzaileek. Pirineo Atlantikoetako prefeta berriaren lehen bisita Ipar Euskal Herrian, hain zuzen, Biarritzen etxebizitza sozialak egiteko proiektu batean izan da. Lurraldeko biztanleentzat lehentasuneko gaia delako etxebizitzarena azpimarratu duenez. Le logement est une priorité pour les habitants de ce territoire, donc forcément le logement est une priorité pour moi, vous l'avez dit. Eta hildo honetan arazoni aurre egiteko elkarrekin jardun behar dela esan du, estatua, kolektibitateak eta operadore guztiak. Iruzurreko alokairuei aurre egiteko jada martxan jarri dituzten mekanismoek beren fruituak ematen hasi direla nabarmendu du, eta abendurako hurrengo bilkura deitu du etxebizitzaren gaiaren inguruan Euskal Elkargo, estatua eta aktore guztien artean, bigarren bilera izanen da. Olentzeroren lagunak elkartea eta Azparneko joaldunak Argentinatik itzuli dira, euskal kultura eta batik bat Olentzero eta Maridomingi bertan ezagutarazteko egindako bidaitik. Oso positiboa. Egin ditugu 6 mintzaldi, 5 euskal etxeetan,
Egin ditugu 2 makatsinen, bat aurrentzat, biziki interesgarria izan da, eta beste bat helduentzat. Gero, guri, eta nik ederren atxeman dudana, handuten euskararen jarrera. Euskararekin eta euskal kulturarekin biziko lotua dira, eta batzutan iruditu gure etxean baino gehiago. Diasporako euskaldunek errezibitu dituzte Euskal Etxe eta Euskal Kultur Zentroetan oso une hunkigarriak bizituz. Horren ikusi du euskaldun batzu, Argentinako euskaldunak, orduan Argentinan sortuak, Argentinan bizitinak, ikasuten han euskara, hainitz etorri dira maizpidera, ikastera, eta horiek ber momentuan klaseak ematen dituzte. Eta gero, guretzat politena izan da igandekoa zen bazkari bat, polideportibo batean, edo kirol sala batean, eta hor bat ziren 1.300-1.500 pertsona, eta hor denen artean gure ointzun lagunak elkarteak eta azparneko joandunak eman diogu Iñaki Unamun hori makila, oroigarri bezala, eta hor kantatu dugu Agur Jaunak, gure taldeko batek kantatu du Agur Jaunak, eta hor jende guztia altxatu delarik entzuteko, biziki emoziogarria zen. Olentzero ezagutzen badute ere, ospatzeko manera ezberdina dan. Hainitzek ezagutzen dute, hainitzek egiten dute, baina espainolez, gure elkartean bakarrik euskaraz galdetzea egiten dugu, baina ipar Euskal Herrian bizigira, ez gira Argentinan bizi ulertzen dugu, baina hainitzek ez zuten ulertzen solstiziaren edo neguburuaren lotura hori. Nundik heldu zen, gero mintzaldiak egitean esplikatu ditugu euskal sinesmenak zertziren ere, Mari, Tartaro, euskal mitologia, ordan ez zuten lotura hondirik egiten, ordan horientzat egia interesgarria izan. Ez giren bakarriko lentzero, mintzatu gira epskat joaldunetaz eta gero neguko tradizioetaz. Baina interesgarria izan da eta jende guztia etorri da gero mintzaldia eta gero galdera pausatzera eta horientzat pixkat kontrarioa edo ez da logikoa Olentzero egitea abenduan, zenta Olentzero da neguburuan egin beharko zen ekainean. Bidaiak orain dokumental bat izanen du, irudi hauek bilduko dituen lana laster ikusgai. Dokumentalean, bai, mintzatu gira bereziki transmisoaz, eta 3 parte izango gira, ongi baldin badoa dena, bat gure elkartek zer egin duen orain arte, bigarren partea izango da gure itzuliaren bilduma bat, eta gero 3. izango da nola diasporan, edo Argentinako diasporan, euskal kultura edo euskara zabaldu den o transmititu den. Eta hor badira elkarrizketa oso interesgarriak, euskal etxeetan denak desberdina dira, historia asko badira, eta suspentsan dut oso interesgarria izango dela, eta guretzat gure helburua da abenduan ateratzea dokumentala. Andoni Oiokiegiren kontzertua izan da asteburuan Baionako Kalostrape ostatuan. Hainitzetan ikusi dugu azken aldian iparraldean izan besta edota kulturekimenetan. Eta Bibolina bere gitarra eta kantuekin amaituko dugu gaurko saioa. Ikusentzuleok, bihar arte!